Aurrea Floreako 6. betaldia. Bomberoa. Zer, pari, nintxo. Jorrit, baina zu, Pastela egin eta guazen probatzera, pixka eta raro dago zer izango te da, dastatu eta denak botaka egitera, gatza botako gendun gure pastelera. Berriz ere laneran operatzera, eta urdail barrutik planeta atera, ondatza eta mendia kristona gainera, agian ibanoa horra bizitzera. Irakaslea naiz ni gimnasiakoa, egun baten hartu nun susto itzelekoa, umea iaito zen traketxalakoa, berakura erantzun piztina osokoa. Gaude beti hemen jendea alaitzen, eta beti gabiltza gudenei laguntzen, malabarak ordez lehoia domatzen, eta lehoia berriz pilotak dantzatzen. Gu polizia gara, Laura eta Pako, etorri gara ona talka egon delako, izuna jartzen hasi baina utzi beharko, kotxeko gidaria astoa delako. Gu mekanikarien lan egiten dugu, kotxe arraroena konpontzen ditugu, langile eta katu onenak dauzkagu, egan jarditzakegu seguru, seguru. Buelta asko eman da goaza beraztera, Baskaria lagunekin alkola urdaiera, mozkortuta goaz gu tankak volantera, zueltzean talka eginta ospitalera. Gure lana izan ohi da lasaia eta ona, plazan ikusi dugu pastela kristona, kakamokor dandia honorke karri duona, ponian eserita pasada gizona. Gu gara ezortzista jendea lagundu, gure bizi osoan deabruak urrundu, bezeroa raro bat zaigu gaur hurbildu, konjurua eginda mesida azaldu. Ikusi dugu zua San Martin alean, bagoaz kamioia mangera alean, irizirarenea zua goialean.
gozua ikusi dugu azkenean. Gu arkezlea gara eta esango dizugu, pertsonai ospetsuak aurkezten ditugu, irakurtzen hasita dena nahasten dugu, neskak aurkeztu eta mutilak azaldu. Zientzilari ezarri nazketak eitera, aspirina da fairi jarriaz batera, beste lau litro ur bota eta gainera, euri berdea dator goitibera. Behon daizuela, eta txalo bero. Bueno, aurrenak izangoie Floriako 6. mailakuek, nunbait pekatu batzuk indituzte bizitzan zehar, eta oain San Pedroi onartu berkosko bebeaien pekatu horiek, eta arek bidaliko itu edo, infernura edo, zerura. Ia barkatzeko modukuk dien. Beraz, aurrea, animo! Gu iturgina gara beti komunetan, jendearra jotzen beraien etxetan, odi ustiak hautsiz gaiztakerietan, politikoa bezala gabiltza trampetan. Nik ezin du sinistu gauza hau, hori aldrebeskeria, infernurako bidea hartu duzuela alegia. Zuhiltzaile lanetan ez gara saiatu, urte hauetan ez dugu inor salbatu, lanean dugulako askotan lo hartu, zuaitzali ordez maiz dugu indatu. Hainbeste diru kendu diozue, zuek udaletxeari, zuen zua piztu ezazue, eman buelta infernuari. Egia esango deu hau da sekretua, gozea ziltzen geuden ta hutsa eskua, umeak piruleta koloretakua, kenduen ion baina ez da pekatua. Egoera larria zuena, piruleta lapurtzeko, baina nahikoa ez da zeruan, zuei sartzen ez usteko. Gugera kamarerako zona gainera, zukaratu barrean joaten gara oera, zopa otatzen dugu bezeroen gainera, bronka entzuten dugu ez dakigu zeba. Sopa zikitzerik ez du nahinik, ez naiz solako tontue, zoazte infernuraino orain, han zerbitza ezazue.
Terrazan eguraldi ona zegoela, ta ikusi gaztea pasa naizuela, goitipera bota dio gurrepela, bustita bialdi deu piztinan bezala. Hori mesedegarria izan da, aurtengo beroarekin, orain deskantsatu ezazue, zerua lasai tapakin. Egun batean ginen bihurtu tuntunak, ta jarrien izkien askori izunak, eta pistolarekin bildurtu lagunak, barkamen askatzen dugu gera errudunak. Gaizki egina dago zuena, zaretelako diskura, ni barkatuko dizuet eta zoaztela zaizerura. Gugara jubilauak ez dugu entzuten, galko gazteak dabiltz egunero edaten, sarri saiatu gera herrieta egiten, bizitza pasa dugu bidea erakusten. Zarregiak zaretelako, infernura joateko, hegazkina hartu eta zerura, joan zaitezte direkto. Gu bihurriak gara elizan lapurtzen, poltsa pasatakoan diru pixkatatzen, jendea pentsatzen du aigala botatzen, alperriko gauzetan guk dugu gastatzen. Lapurtu egin duzue orain, santu guztien aurrean, ta infernura joango zarete, zerura joan beharrean. Hasieran joaten ginen zintzo ikastera, ta batean pasa ginen lapurtzera, gure atzetik asko datoz gaur gainera, hermano maiorren egu azaldu gera. Oso gaiztoak zaretelako, hori egiteagatik, joan beharko duzue orain, infernurako bidetik. Txuletak egiteko egoten gera lai, irakaslearen zilan txintxeta jarri zai, gelako armairuan arma jarri nahi, baina gu oso ondo portatzen gera bai. Olako ideia dituzten aurrak, nora bidali ezin jakin, Satanaz ere beldurtu egingo, da zuen modukoekin. Kulapurrak gera eta dirua daukagu, amaika bitxi den da lapurtu ditugu, zerura joan ez gero apainduko dugu, gaiztuak gara baina zerura bialdu. Zeruan ere txoko txiki bat, egon daiteke zuentzat, lapurtutako dena itzultzen, baldin baduzue behintzat.